Bueno, bigarren saioarekin eh, hasiko gara. Eh, Jon eh, Umerezek aurkeztuko diguna, EHUkoko irakaslea bera eta fio biologiaren eh, filosofian eh, aditua ere bai, eta ekarri digun eh, izenburua da gizona bere da liburua, soziobiologiari buruzko garaiko eztabaidetan testu inguruan. testu inguruan. Bueno, ba eskerrik asko hemen eh, kongresan parte hartzeko aukera izateagatik. Lehenengo e, komentatu nahi den inolabait berroita mar urte atzera joango nahi zela, eta oso ondo etorri zait e, aurreko itzalian lehenengo arantxa eta joan aritzea, Jose gaur eguneko egorea erakarri dutelako eta gure eguneko ez tabaidetatara. Nik ere hori nahi dut, baina lehenengo jarri nahi dut Jose zurmendi gizona e, abere utxa da idatzi zuenean edo argitaratu ork, zuenean, garaiko kontekstuan jartzea, ez unzot horrela baita ere, e, horrela untzen digula ulertzen, Josek orduan zuena eta hortik aurrera egin duena eta nola jorratu duen bere, bere ibilbidea eta bere, eta bere lana. Aurre da lan egiten ari da izen lan bat, azpalitik azitxa, azitxa dago, eta, bueno, eta berriro alde batera utzita daukagan kontu bat, eta, bueno, hori kitatzen azteko garaia ja dela izango nuke ez. E, Jose ekin harreman ondurik ez dut baina aukera izan dut pare bat aldizeoteko, eta da, gai bat, amaika urte, literal, gaina pasatxo joan tartean, ez? Ba, 2008an, fakultatean nengoela nere bulegua, ba, on, orduan, joxerekin e, bera bereari buruz, e, izketa litxo bat, e, laburra, baina izateko aukeri izan noen, eta, bueno, ez zidan bakarrik kontatu liburaren geneziaren nundi norakoak, eh, baizik eta, bueno, urrengo ere, e, bere liburaren e, ale bat ekarri zidan, ez? Eta, bueno, imaginatuko duzuen, e, etxeko bibliotekan arribitsi gutxien artean e, gordeta daukau arrezkeo, ez? Eta, bueno, buruz bero orduko, ordura arteko, bi liburetaz hitz egin zidan. Ez, bata, hau, e, gizona bere utxa da, mila beratzen dut, eta ma bostekoa, Laskano mendizabal ez izanarekin atera zuena, imaginatuko duzuen moduan, ezin gai, gara irresak, Euskara zaritzeko, eta are utxeago, are utxako liburuaren gaia, e, edukia eta garapena, eta nundik hartzen duen e, kontuan hartzen badugu. Eta berakor, bueno, bere momentuan eh, hainbat eztaba eztabai da eh, die. E, Ni artean, eh, orduan kontatu zizkidanak, hitzaldi eh, horretan kontatu sizkidan ze eztabai gertukoenak, eh, ba hausek zien, eh aipatuzken. Aldebeetik irautzaz, eh, eta bueno, liburuan baita hori aipatzen dan Torre liburua, eh, irautzaz, eh, ba Tolosan, Toulouseen, eh, bestaldeko Tolosan eta Onapaleon gizakiaren natura aingeru tarraren aurka edo egin eh, ikusten Zikusten zuen, eh, ba, eta beste e, plantamendu iraultzai buruzko borrolako elementu bat zeuela. Baitare, komentatu zean, hortan lontxo jartzabalekin ez tabai izaten zitsula, ba, arek konduktismoaren deskurrimendua egin zuelako eta konduktismoaren eh, defentsan aritzen zalako. Eta azkenengo bat oso importantia da, bere gara hortan misterren e, bizitzen zegoen, eta, eh, bueno, familia batekin, etxeko tzate hartzen zutena, eta bueno, beste, komen, beste kontu gari, bertago kultura eta nola bizitzen zen, hortaz ez aparte, datu bitxi bada eta da Konrad Lorentzen lagunak zirela, ez, familia hortakoak, eta bera horien bidez Lorenz Bera zautzeko aukera aporat izan zuela, ba justo Lorenz alemanetik bienara jubilatu zanean, bultatu baino lehen, mila eta bera marrean eh, da Max Planck Institute, Institute for Behavioral Physiologetik eta alten berrera e, austera bultatzen da, baina hori baino lehen, e, bera handagoen ez zuen. Bestea, e, bizzat, e... Gizaberearen bakeak eta gerrak, mea beratzen eta laragoita maikan argitaratu baina joxek esaten du aurrekoarekin batera idudatzita dagoela. Eh? Bueno, eta, bueno, kontatu zidan eskuskribioaren patua, nola bidean galduzan, eh, atzera gota zuten azieran, gero kopia bakarra zeukan galdu, gero aurkitzu, eta, bueno, argitaratzeko zalantza konzien argitaratu zen garaian, eta la ere, bueno, eh, atera, atera izan zuen. Zentzu horretan, Eh... nik e, eh, itzari honetan zaituko nahi bakarrik horrelako elementu batzuk bere kontestuan jarri eh, asmoa eta testuguru urbila zein zen, gizona abere utxa eh, nolaik ze bizartzela da ze esaten duen, eta gero, hortik elemento batzuk hartuko e, hartu kutu. Lehenengo kontezo zabalago bat jartzen zaiatuko naiz, materialismoaren eta determinismoarena bere garaian, e, eta bueno, biologizismoa bezala ulertu daitekenaren patua nolakoa zen. Gero, ez da entzutai, e, azpimarratzeko adala, ba, soziobiologia libura Wilsonena mea beratzen dut, eta mabostan bertan ere publikatzen dala, eta jene berekoia dokin zena urte bat berando, mea beratzen dut, eta maseian, garai, garaian da eztabaida horrena, eta horrekin neko nuke lotu, E, Josek, liburu honetan e, plantatzen dituen kontuak, biologiaren filosofiaren dauden hainbat eztabaidekin eta hainbat e, garapenekin lotu egitekena, baina bentzat bi edo hiru e, aipatuk nahiko ne, nituzke. Alde batik, naturalizazioaren e, ideia zintzea ikaso baina ikuspegi monolitikorik onartu gabe eta bigarrena agian potentea baita ere inter, interakzionismoaren kontua, e, eta nola berak hori ere jarrik jarrik kitasunatik e, ikusten duela, eta nola horrek bidea e, egiten dio, ba, liburan planteatzen duen kontzeptu e, garrantzitsu bat, eta da konstituzio, i, ir, irikiarena. eta hortik kon, orti joango nintzateke. E, kurioso da liburuan, e, liburu gutxe aipatzen ditu eta bueno, Torralarena behin eta berriro eta arekin eztabaidan dago, baina gero nahiko meritua dauka ze liburu horretan biologiari buruz asko aipatzen du eta detaile eta adibide zehatz batzuk ematen ditu eta hiek hartuta daude eta ara e, e referentzia egiten dio Rolf Carvajoren liburu ontati, biologia eta psikoanalizia, eh, begiratu eta bueno, hala ere lortzen du e, dato zehatzak eta zentzudunak ematea biologiari buruz ere bai. Gizabere kooperatiboa argitaratu zanean, e, inzioten elkarrizketa batean, orain epatu ditudan hauek e, e, komentatzen ditu. E, gizona berutxa da, eta askoz geroago atera nuen gizaberearen gerrak eta bakeak liburu bat ziren. Garai hartan ez tabeidatzen genitxuen gauzak dira. Joen Mari Torraldaik sinesten zuen irautzan, ni estetiko nintzen. Azkenean galdera da, posibila alda irautza bat biologia kontuan hartu gabe. Eta galdera da baitare zer gara, Eta horrekin batea jarraitzen zuen elkarrizketa horretan gizona aberutsa da idatzen nuenean orain dela urte asko ni hezkuntza batetik nentorren. Esaten zuena gizakia jainkoaren eskuti datorrela aingeru badela gutxi gora bera. Ez, ez gara aingeruak. Punto. Eh, ez du soluzioaren giltza. Horire hor nabarmen ikusten da liburuan eta bere eh, lan guztian. Eh, nik nik uste dut gizaki egoista dela eta elkarren laguntza ere badela, biak. E, eta bera garatu behar du alde bat edo bestea. Nira da ez garela inoiz engero izango, ez nuke nahi. Gure eginkizuna da bi muturren artean bide bat e, autatzen garatzea. Ona pasatu baino lehen. E, orduan, e, Jose mendik katedraren egiztasmoak dioen moduan bere obra pentsamendu garaikidearen garapenean kokatu behar da. Eta hornik iru e, elementu fundamentalenak jarriko nitsuki joanik atzera joango naiz ze hau aipatu gainizko alde Jose Zurmendik beti liburu honetan argita harri baina bere obra ni ez duen duan horetan bentsat beti garaiko eta inguruko ideiekin eta autore eta lagunekin estabidatzen du baina ez estabaida nola edonolakoa e, beti baita ere hemengo arazo eta hemengo eztabaida hoietara kanpoko ekarpena gehituz. Kanpoko esaten dudanean da kanpo tokiz, lekuz, eh, Europate ditorritakoak, atzo esan ziguten bezala, eta diz, kanpoko disziplinetatik ere bai. Eh, hemengo ez bai dei, eh, kanpoko ekarpen hori egiten. Bigarren ezaugarria, en defendatuko nokena da, kanpoko eta beste disziplinetako korpus horrekin, jose, garai horretan ere, dekoten zitlasunerekin oso eguneratu eta dauela, eh? oso gertutik eh, jarraitzen duela, Europan mugitzen denarekin nola ditzateko sintonizatuta, eta neko ondo ulertzen eta sakon aztertuta e, handi jasotzen duena eta irugarren elementua plantamendu berriak eta berritzaileak eta baita ere batuan originalak e, garatzera e, iristen da. Eta bera askotan eta idazteko moduan ematen du bakarrik aidala beti e, bestena e, komentatzen. Zot, iru elementu horiek bere lan guztietarako bali dute. E, Naiz nik hemen e, biologiaren filosoferik gertuagotik dabozkionak e, astertuko aztertuko ditudan liburua e, beri txikian, e, txikia da motza, baina oso trinkoa eta oso aberatsa eta oso mamitsua. E. Aurreratu danez, e, torralerikin du e, lehen horrealdetik, aldetik, e, referentzia, ene ez da, aipu zehatza ez dioiten, baina Lorentzen referentzia e, gida dauka denbora guztian, esplizituki e, monodekin e, estabaidatzen du, e, bintza, e garaiko baita beste estabaida e, onbatekin, e, eta bueno, nes eta liburu gutxi batzuk igual idatzi honi buruz, aritza Surmendik bere doktore gotezian dioen bezala, e, kakotxak, Jose zurmendiren obran garrantzitsua da hartzea bere pentsamenduaren oinarrizko kategorietako bat dela gizaberearena. Nazioaz diarduenean ere, azpian nabari daiteke gizakiari buruzko ikuspegi desberdinen eztabaidak. Nola bal, barkatu, e, buruzko ikuspegi desberdinen eztabaidak nola baldintzatzen duen bere jarrera. Hauzi horretan giza berea nola ulertu behar den obraren astapenetik ikusten da. Azurmenen ikuspunt, e, azurmenen ikuspuntua. Lehenagotorik lehen idatzi zuen gizona bere utxada, liburuan ja bere planteamento materialista garbia topa daiteke, ei Zenburoak dioen bezala. kontua da liburu horretan astreketa eta baiestapen oso indartsuak ditzula, ez? Aldebaitik planteatzen du gizak ere buruz bere garaian eta bere inguruan e daueena ikuspeidekin guztiz apurtzen du, eh? Aldebaetik apurtzen du jakina katolizismoaren ispiritu espiritualismoarekin, eh, espiritua izatea eh, gizakia. Baina baita ere, bere generazioak no, oso askar eh, ezagutu eta bere kontuak itatu behar izan zitsun marxismo klasiko eta ortodoksoarekin. Eh, batez ere, nazio arazoarekiko ikuspegiatik, baina baita ere, eta hori liburan ere presente dau, momentuan unean uneko esker berriarekin ere e, estabidatu behar dute eta berein kontuak e, kitatu behar dute. Horan, kontestu horretan, Josek askotan aipatzen du, bata azein bestea konpartitzen duen ikuspegi aingeru harra. E, Nola du marxismoan, bai klasikoan baina baita ere, inkluso marxismo berrian, e, esker berrian ikusten du, lehen katolizismotik e, zegoen eta ikusten zuen ikuspegi aingeru tarrori e, gizakere buruz. Eta hor, berak liburuan plantatuko ditun kontuak izango dira, gizakia aberea dela, abere hutsa dela, eta edozein astraketan konton hartu beharrekoa dela. Beste kontu bat, baitare, barruko eragina eta hor geneak jartzen ditu, eta balu, evoluzioaren hola barru, barrukoa bezala konsideratzen du, kontuan hartu behar dela. Eta ez bakarrik kanpokoa, eh, kondutuiztekin eh, burrukan eta beste eh, plantamentu batzukin. Zientziari, bat ere, zientzia naturaleari eta kasuntan biologiari begiratu behar zaiola. Baina guzti hori, eta argi dago eta zaitu konez eh, aipu batzutan erakusten, determinismorik eta reduzionismorik gabe. Eh? esaten du esplizituko ez gehala beste monismo batean eroriko. Baitare, jarraikiko tasuna defendatzen du. Ez? Eh? E, gizakiaren hain batarlo eh, ez organikotik eh, psikologikora, baina tartean organikoa ere, dana jarrai bezala ulertzen du. Beraz, horrek albi dio, natura askuntza edo natura kultura bereizketa dikotomia hori apurt kritikatzea eta apurtzen saiatzea edo gainditzen saiatzea. Eh? Zer, zera, zeren, хоxe asurmendirentzako ez da bati bestea geitzea, ez da naturari kultura geitzen saiola, eh? Baizik eta gizakiaren kasua natura izateko modua da kultura bera, eh? Eta hor dator konstituzio direkiaren eh, kontzeptua, eh? Horren baita ere ja mila beratzen eta mabostean, garapenari buruzko oso intuizio ikuspegi, noait gaur egunekoak, konsideratuko genituzkenak zitsun, ez? noait garap, gaur egun garapen sistemi buruz hitz egiten du, developmental systems buruz hitz egiten du, eta horren zantzu batzuk horra orkitzen dira. Eta inkluso, nahizta, itzori erabiltzen du, gaur egun eta bueno, lehen e, e, oso ondo salduen bezala, e, epigenezia zere dauzkagun e, zantzuak eta ideiak ere, noait hor ja elementu batzuk ere agertzen dira. Eta guzti hori planteatzen du kontestu batean nun, esan behar du kurtu kulturgintzan horrelako bitxitasun bat e, gertatzen dela. Eta zitatzen nahi naiz, Euskal kulturgintzaren bitxitasun harrigarri horietako bada Pariseko, Frankfurteko edo Berkeliko azkeneko berritasun soziologikoa biara muna orduko Euskal txolarre guztiek ezagutzen duela. Baina biologiaren aurrera penez, osta-osta inor arduratzen denik. Gizarteari eta gizonari buruzko ondorioak ateratzeko benni-bein. Behin. Jende askok oraindik darguinen aditze, aditzerarik ere ez du. Marka da hori gero, progreso asko meinartean jartzen du, bestetaz hitz egiten ez duen gizarte batetan. Eta besterik, ino entzunez duelako adan eta ebaren historion hitzezitz sinesten duen jende horri, sozialismo zientifikoa ulertarazi zaio, eta ulertarazi egiten zaio diru edenez, marka eta erdi bada hori. Jose Berak liburuan bertan eta beste lekuetan ere giza naturari buruzko ikuspegien azterketa zabala egiten du, eh? filosofian eta bai, hori nintzen. Filosofian eta ideien e historian orokorrean. Eh, Honek testu inguru globala jartzen dio liburuai, eh, baina bestalde, baita ere dut, Euskal Herrian eta bere inguru urbilan ematen ari den eztabeidak gertuko testu inguru agitzen diola. Baina nina neko noke bi hoiei beste testu inguru bat gaitzea. Nola bai deitzearen biologizismoaren bilakaera eh, liburu argitaratu aurreko amarkedetan nola ematen dan. Eh? Eta hori da nolai materialismoan eta eterrizmoaren eta biologizunen patua aipatzen nuena. labur labur ezateko, e, bigarren mundu gara horretik, anuari, biologizismoa, eugenesiaren plantamentoa daude, e, baina guzti hori nazismoak horren egiten duen e, erabilerarekin, bigarren mundu gerra bukatzen danean, adostasun ez biologizista batera pasatzen gea. En hola bait, mila eta berroita bostean, eta giza eskubideen plantamentoa egiten danean, bait, Estandarra bezala onartzen dana da giza dela zerbait biologiatik za, e, gain di joan daitekena eta kulturaren bidez, formazioaren bidez, sozialki aldatu daiteken zerbait dala. Baina hori pendulu mugimendu hori, e, e, baina egoera hori, mila beratzen dut arirogoita margarrena markadarako aldatzen ari da, pendulo movimentu bat ematen ari da. Eta nolabait lehenagotik ja etologiaan, e, loretzen kasoan, eta beste batzuk, ardrei eta horrelako plantamentu batzu badaude, hori movitzen ari denak. Baina pendulo movimendua bete-betean ematen da, lehen epatu ditudan soziobiologia eta jene berekoiaren e, agerpenarekin. Eta horri erreakzio bat e, sortzen da biologiatik zientzia sozialetatik eta leko askotatik norait hori ez onartzeko eta norait hori kritikatzeko. Eta gaur egungo egoeran ere, ba, antzeko elementu, ki, elementu batzukin gabiltza. Aipatzen noen e, konti, e, adostasun, adostasun horretan, daukau, dotzanski bera, da gaur egun neodarbinismoaren e, fundatzaileteko bat, eta hor, liburuak biologuek idazten dute e, gizakiaren posizioa biologian, e, eh, Hasley ere bai, eh, gizakia evoluzioan barruan, George Gaylor Simpson ere bai, e, eh, gizakia er evoluz, evoluzioa zer esan nahi duen, eta hori dian adia, eh, garaiko eh, darwinismo ortodoxoaren eh, idazleak. Hau egero, arde aipatu dudan elementua dia, liburu batzuk biologiatik ediazten dienak, nola bai aldaketa hau ematen, eta monodek liburu honetan planteatzen du estabeidaneko potolo marxismo eta eh, biologiaren eh, kontuekin eta e, eh, josiek horri referentzia egiten dio liburuan. Baina, nabarmen gauzak aldatzen dituna da e, eh, soziobiologia. orain arte, ez guzti hauek eraman dian bait, biologoen artean eta nahiko ez da eh, teknikoak izan dira. Ba, lehen, Juan Ignacio duen bezala, Trivers, Hamilton, Williams, e, eh, orlako King Selection eta orlako iztabaidetan. Baina Wilsonekin eta Dawkinsekin honek nolabait oiartun publikoa hartzen du, eta zabaltzen da. Soziologian horra dibidez esaten du, e, ez da beha diturria horretan, bere azken kapituloa da, e, gizak ere busitze egiten duena. Hogeta amar gutxi e, horriak dira, e, beste guztiak e, beste animali buruz e, daude. E, baina horrekin nahiko estabeida sortzen da, nahiz eta beste guztietan, adostasun orokorra da, beste espezi buruziten dan lana, nahiko bikaina dela. Baina hemen ez dute soziobiologia dela horrelako ikasketa sistematikoa edozein e, jarrera sozialei buruzkoa. Nez? Eta nola bai baitare hor gizakiaren e, elementua e, ikuspegare zartu behar dela. Eta hor baitare gizakiare horren barruan e, aztertu behar dela. Eh, horren kontra, eh, bere ala eh, erantzun, eh, erantzun zuten hainbat, eh, hainbat eh, biologoek eta gizarte zientziako idazleek, ez eta batez ere, guizonek berak onartzen duen bezala, inzitzaion kritika da, determinismoa kritikatzen diote, redukzionismoa, eta baitare ondorio soziopolitiko eta etikoak eh, dituzten eh, plantamentu hauek. Ez? gero e, lehenengo egunkari e, horretan agartzen dute, eta gero ja, e, e aldizkari biologiko batean, ez dute, ba, talde hau, e, zintzilari, filosofo eta soziologoen eta beste batzuen talde hau, Sociology Study Group of science, science for the People, eta gero Wilsonen erantzunare badaukagu. Baina, hau dana, ondiok gehiu indartzen da Dawkinsen liburuarekin. Eh? Hor, berak esaten du geneak 2 minutu hartze, biseruteko makina garela, eh? gene izaneko molekula berekoiak iraunazteko itxitsuan programatutako robotak. Gene berekoiaren teoria berak daukin sain esaten du darguinen teoria dala, eh? Eta berak argudiatuko du oinarrizko autoespen unitatea genea dela, eh? lehen aipatu duen kontuarekin. Horre debate bat ekartzen du eta filosofiatik ere erantzuten zaio, ez? Eh? Eta bueno, orain Zaitu eskokatzen, Jose, e, e, lehen aipatu dituan gutxenez bi elementu horietan, eta naturalista aipatzen duan honetan. Hor, mila beratzen duen talarroi eta editutako liburu honetan, kale baut, bere zarrena esaten du naturalismoak, mugimendo filosofiko gisa, munduan existitzen den edo gertatzen den oro metodo zintifiko naturalekin azaldu egitekela aldarrikatzen du. Printzipioz, azalpen zintifikoen esparrutik aratago geratzen den edo ezer dagoenik edo egon daitekenik ukatzen du. Nahiz eta naturalismoa tradizio filosofikoan tinko erratuta dagoen, erabat naturalizadutako zientzean filosofia bat orain besterik ez ari da garatzen. Eta hori laro gita maikan ari da. Eh? Baina ja, ordurako, josegia eh, esan da ziukan, ezin dela zientziaren ez jakinan segitxu. E, biologia konton hartu behar dela, e, hainbat, aipu askotan, e, eta hori insistitzen du. Baina ikuspegi monolitik horik onartu gabe. E, hau kauza e, monismoik ez du onartzen. E, eta lehen e, monismo batetik orain ez dugu beste, bat, e, beste bat hartuko. interakzionismoa. Beste kontua da, ne, e, natura, kultura, e, gaia, astartzen du bine eta berriro Josia e, Zurmendik, eta orain dela e, urte gutxi, e, argitaratutako, imi eta hanbarren argitaratutako libu honetan ebiren foskelek esaten du, nola da posible natura kultura gaia honek eztabai dau, oraindik hain indartsua mantentzea, ene eta danok e, gaitituta dauela pentsatzen badegu. Eta hori, Josek Berak ere, ala, ala esaten zuen interakzioaren nozioa dagula tartean. Ematen du, bueno, kontua konpontzen dugula esan ez, interakzioa dagoela. Eta hori bai Wilsonek esango du, Dokinsonek esango du, edo zinek esaten du. Baina, zer da e, interakzioa? Eta hori da... E, Josek baitare ja bere liburuan, mire behar eta ja aipatzen duena, inguruarekin elkarrekin e ekonplikatu bat da hemen tartean daukaguna baina berak hori ulotzen du jarrikitasun bezala. Ez du ikusten elkarrekintza bi gauzen artean, baizik eta dana bat den kontu bat. Eta bueno, e, bukatu eta horrekin konstituzio irekiaren kontzetura doa. Gizonaren konstituzioa bere naiz bezala irekia da, baina irekia zanaren ezin absolutua izan. Mundaren ikuspera, konklusiora. E, Guztiunarekin horren ikusi dugu, ez ikusi barkatu gauza egin euskan, e, nola josek austura potolo bat itzen du kritika, gogorra, ausardia eta ambizio ondikoa, pentsamendu garaikidearekin elkarrizketan, e, e, el eta komplexitoan ari bildurri gabe, bai pentsamenduan eta ekintzan. ez. Eta gaina hor markatzen du bide koherente bat. Lehenengo liburutik, 2008an gizabere kooperatiboa e, publikatzen duen arte, hori Darwin eta giza kondizioa zuzenean aztertzen duela. Baina hor beti, azpian dagoena da zientzia kontuan hartu behar dalen ideia, baina zientzia ez modu monista batean, edo ez modu reduzionista batean. Eta beti biologiari errapa, erreperatu behar zaiola, bai etologiai, evoluzioai, genetikai, epigenetikai, baina determinismo eta erreduzionismo errazi gabe. E, bukatzeko orduan, e, Josek liburu honetan plateatzen duen kontua, baldin bada natura eta kulturen artean nola hori lotu, azken dikotomia guztiak, barrukoa, kanpokoa, e, geneak eta organismoa, e, geneak eta ingurumena, bi dikotomia horiek, sarreunen esaten duen, e, hitz batekin aukerak e, e, komentatuko dut. Erlojuaren horratz bien artean ez duzu batxo aukeratu beharrik oraindik. Bina aukera maukera ma ugari proposatzen da lor guztietan, bizitza zuri beltz balitz bezala. Autabide faltxoak dira, e, gehienetan gauzak nahaztuta daude, eta nahazten bizitzen gara. Hori, asur, e, joxasur mendik, gari, bain eta berriro, izitzen durretan. Eta beste gauza bat ere, Joseba Zerroinei hartuta, baina joixi da plikatu dizaiokina. Araso komplexuak eta zaiak soluzio erraz oker asko dute. Eta bera kriston lan egiten du soluzio zaiago batzuk bilatzen. Ezkerek asko.